Egunon. Bueno, azken ordukoa badaukagu kongresutikan gobernuak zoruaren legearen legeak kendu omen duela. Zer gertatu da? Bai, orain lehendabiziko puntua eztabaidan sartzekoa zen eta erretiratu indu. Azken momentuan gertatu izan dena da, bi gai izango zirela gobernuak galdu egingo zitunak aurrera junezkeo, astelenian porrota egin zuen prostituzioaren aurkako bozka jaso zuelako, beraien ekimenak, eta bakarri geratu zen gobernua, gobernua ez, SOE bakarri geratu zen gainera lege honekin, eta bigarren porrota izango zen, hau aurrera bazijoan, ze lurraren lege honi ere ezezkoa emango genion, bai guk eta baita beste taldeek ere, orduan, bi porrot hauek edo aukeran zegoen bigarren porrot hau ez gauzatzeko erabaki dute, atzeratzean, ikustet, honek ikasgaia hau ea erabiltzen duten eta ikasten duten eta gehiengoarekin aldez aurretik kontatu behar dutela, ez? Eta pentsatu behar dute eta komezio behar dira azkenean legeak ez direla aurrera aterako, gehiengoarekin, hemengo gehiengoarekin ezkerreko gehiengoarekin behintzat ez bada adosten. Eta, nik uste, gauza dauden bezala ardurarako deia egin behar dela, ez? Eta guztioi dagokigula baita gobernuari ere gehiengo hau, zaintzea, ez? Hain zuzen, atzoko eguneko albiste nagusia, Palestinar estatuaren errekonozimendu proposamena izan zen, horixe, iragarri zuen Pedro Sánchezek, nolako balorazio egiten duzu? Guretzako garrantzizko iragarpen bat egin zuen, esan genuen, eta horrela baloratu genuen, ez? Azkenian, Palestinako estatua aitortuko duela, gobernuak berandu datorrela erabakia ere esan genuen, aspalditi daramagu eskatzen, ez, pauso hau aurrera eramatea, eta alde horretatik aurrera pauso bada, eta bere garrantzi handia du noski baietz, hori bai, orain adierazpen batetik harago jotzeko ordua dela ere esan genion, Sánchezi, ze Israelen aurkako presio guztia areagotzeko momentua da, ez? Hau da, momentua, eta lehenbailen eta presio bide guztiak erabili behar dira, Palestinaren aurkako genozidio hau geldiarazteko. Horra alare, errekonozimendu horren baitan, akaso analisi mailan ongera hitz egiten detaile esangurutsu baten baitan, errekonozimenduek normalean berariaz ekarri ohi dute, misio diplomatikoak indartzea, enbaixadak zabaltzea, dirudi Espainiar gobernuaren aurre ikuspena dela, enbaixada berri batez zabaltzea, eta ardurak Jerusalemgo kontsulari ematea. Honen baitan, zentzua dauka errekonozimendu mota honek, akaso arriskua dauka simboliko egia, ez daiteken izango igual? Ikusi behar ez, eskutan, gobernuek badituzte bere eskutan gauza asko egiteko ahalmena, eta hori da tokatzen dena ez, garrantzizkoa da, orain atzo bertan iragarri zuena, badirudi ere, eta beste herrialde batzuk ere, Noruega eta Irlanda kasu, egia da orain dikan, agian Europako beste herrialde importantea falta direla, baina beste batzuk ere gehitzeko asmoa omen dute, Luxemburgo, Eslovenia, Belgika, beste batzuk ere badira bintzate horrelako ideia planteatu dituzte. Nik uste gobernuek egin behar dutela, alduten guztia, beren eskutan dagoen guztia, eta bide guztiak erabili behar direla, hau sarraski hau gelditzeko, eta beste hoi tokatzen zaiguna bultzatzea dela, ez, gobernuek hori egin dezaten. Baita ere, aukera, aprobetxatu zenuen galdetzeko Espainiar estatuak berritze demokratikoa egiteke ote duen, nolako balorazio egiten duzu, aipatu zuen, Europar Batasunetako hauteskunde osteraino itxo egiten beharko dela?
Bai, bueno, behintzat data bat jartzea ongi dago, esan nahi dut. Bueno, ulertzekoa da, momentu hauek hauteskunde garaiak ez direla honenak izaten gai hauek irekitzeko, ea egia den eta ea irekitzen den, espero dugu baietz, horrela esan zuen, eta pentsat berak esan zuen bere kompromiso irmo hartzen zuela, bueno, prinsipioz, pentsa dezagun horrela izango dela, eske, ez dakite, kalkulo akats bat agian egin zuen, bere 5 eguneko erreflexio gune hori aukeratu zuen, eta esan zuenean biziberritze demokratiko baten alde egingo zuela, eta orain arte falta direnak dira, justu ere neurriak, ze hori gabe, neurriri gabe, benetan ez du ezartarako balio, ez? Utsalak dira, hitz horiek, ez? Eta azken finean, eskuin atzerakoiari aurre egin nahi balin bazaio, agenda demokratizatzaile sakona jarri behar da martxan, eta hau eremu guztietan hartu behar diren neurriez ari gara, horretaz hitz egiten dugunean, aurrerapen sozialek eta ekonomikoak noski, baino baita ere askatasunekin lotutako neurri politikoak, eta, bueno, beste hainbat gauza, atzo ere esan genizkionak, izaera plurinazionalaren aitortza, lurralde eztabaida behingoz irekitzea, beraz, ea, egia den, ze bestela hemen ez da ezer aldatuko, eta gauzak bere horretan jarraitzea ez du soluzionatzen ezer, eta gainera beraien kontra joango den zerbait izango da, hori beraiek ere badakite. Dagoen egoerari aurre egin bertzaiola, eta estatuko egitura guztiak demokratizatzeko garaia hau da, aukera orain dago, eta horrek ez estatuan gauden nazioei eragin ona izango luke horrelako neurriak hartzea baita estatu espainoleko demokratizazio mailaren zatere. Horren baiten segituan galdetuko dizut Mozal legeari buruz, baina aukera hori, neurri horiek ere lotuak joan beharko lirateke baipatutako Mozal legea, sekretuen baitako legea, zeneiren inguruko komisio horiek sekretupean egiten direnak, horietan ere eragin beharko litzateke? Noski bai ez, demokratizatzeko ordua dela esaten dugunean, justizia, edabideak, monarkia, segurtasun indarretaz ere ari gara. Egitura horiek azken finean, 78ko regimenetik datoz, eta orduan lortu ziren privilegioi eta impunitateari eskar mantentzen ari dira orain, eta horrekin bukatu egin behar da, eta demokratizatzea hori da, ez? Orduan esparru guztietaz ari gara, eta bai, sekretu ofizialaren legea aldatu beharra dago, Mozal legea ere bai, joan den legegintzaldian erdibidean geratu zena, eta aurrera egin nahi balin bada Mozal legea ere, berritu egin behar da, eta Mozal legea batez ere, utzi egin behar da alde batera, eta eskubideak eta askatasunak berreskuratu egin behar dira, eta baita ere judikaturaren demokratizazioa, ez? Botere judizialaren demokratizazioa ikusten ari gara gertatzen ari da, nolako inpasean eta nolako erritmo geldoa esartzen zaion deneri, eta guzti hori ez da aldatuko, benetan neurriak ez badira hartzen. 5 eguneko hausnarketaren osteko neurri proposamen horiek gerora ere nasi egin dira Argentinako aferekin, eta Argentina baino zuzenagoa da esatea Milairen kontuekin. Pedro Sánchezen aferek gehiagizko eragina dute exekutiboaren jardunean edota diplomazian? Bueno, logikoa da, ez, presidentea bera da, eta nik uste orain arte hartu dituen erabakiak egia da ohituta gaudela beti nola baiteko faktor sorpresa hori edo erabiltzen duela, ez, baino nik uste kontutan administratu behar diren faktoreak direla, ez, aldagai horiek, ze azkenian bere kontra ere etorri daiteke, eta bueno, bai,
guk badakigu ultraeskuin mediatikoa eta ultraeskuin politikoa eta judiziala ere Sánchezen gobernua pikutara bidaltzeko irrikitan eta nahi horretan dagoela, baina honei aurre egin nahi balin bazaio benetan, ekintza faltak ez du lagunduko, ez zertan, beraz, aurre egiteko modua ekintzak egitea da, eta berak sortu zituen espektatibak, bosteguneko refleksio denboraldi horrekin, ez balin badatoz bat realitatearekin, azkenean espektatiba faltsuak sortzen direnean, badakigu zer gertatzen da, desafekzioa eta horrelakoak etortzen dira. Eta noski horregatik esan genuen ere, elektoralismoa leporatu diotenean, ondoren, neurririk espalin badago, izan daitekela horrelako ez da gitarrazoia bilatzeko arrazoi bat, ez? Hain zuzen elektoralismoari buruz ere galetuen itzun, baina Javier Mileiren jarrerak makalak, jarrera makal horrek ere agian izan dezake bere parekoa Espainiar gobernuan Oskar Puenterekin aditzekoak izan dira, berriki limoiaren adierazpenak aste honetan bertan, exekutiboko kidek euren adierazpenetan eredugarriagoak izan beharko lukete? Noski, gertatzen dana da, hemen, maila igotzen joaten danean, igotzen da, batek igotzen du, besteak ere bai, eta azkenian, gertatzen da hemen insufriblea den egoera bat, eta nik uste politika mailan eta horrelako tokietan ematen den irudia, pedagogikoa izaten dela eta antipedagogikoa ere bai, eta herritarrek ikusten balin badute hemen dana libre dela eta egozer gauza esan daitekela hemiziklo batean, hori trasladatzea jendeari eta kaletara arrisku hori dauka eta gertatzen da. Beraz nik uste kontentzio hori denei eskatu behartzaiela, batzuei segurazki ardura gehiago dutelako, eta nik uste kontentzio pixka bat egon behar duela toki guztietatik, noski baietz, eta kontentzioa eskatzen balin badezuzuk ere, gauza bera egin behar dezula ez. Hor, erregenerazio demokratikoren baitan ere sartuko genituzke agian kongresuan dauden hainbat pertsona, Bito Kiles eta Javier Negre bezalakoak atentzioa deitzen du, beraien akreditazio hor mantentzea, kongresuko presidentea eta arduraiek ere sozialisten mailan daudelarik, kendu beharko litzaieke beraiei akreditazioa? Bai, nik usteet, eta askotan komentatu dugu hau, eta nik uste horretan ere neurriak hartu behar direla. Ez dakigu ze arrazoiengatik dauden hauek, komunikabideak deitzen diren hoiek eta ez besteak, ez? Azken finean, eundaka interneteko webgune egon daitezke hor akreditatuta, eskuineko hauek dauden bezala, ultra eskuineko hauek dauden bezala, ez dugu lertzen zergatik eman zitzaien baiezkoa, oniritzea hasieran, oin dela urte batzuk, eta orain zaila gertatzen ari da hori erretiratzea, eta ez diogu logikarik bilatzen, eta nire ustez akatsa jatorrizkoa da, baimena eman zitzaionean, talde hauei, hemen egoteko. Hor, azken urte honetan ere bai Katalunian eta bai Madrilen bertan mugimendu sozialetan infiltraturiko polizia agente ezberdinak topatu dira. Badago kongresuan, honi buruzko aipamenik? Noizian bain egiten da, eta orain printzipioz badaude onartuta batzorde batzuk, operazio hoietan nola baitere sartzen dianak, ez gai hauek. Gai hauek ere argitu egin behar dira. Zatikan infiltrazio hauek egon dira eta benetan gobernuak zerbait esan beharko luke eta neurriak hartu beharko lituzke, ez, gai honen inguruan. Noizean behin ateratzen den gai bada, sekretu ofizialen legearena bezala, noizean behin ateratzen den bezala, ez. Gauza guzti horiei erantzun bat eman behar zaie
eta bai biziberritze demokratikoa benetazkoa nahi balin bada gai hauek ere ikutu egin behar dira. Gertatzen dana, da, estatuari gai hauek naiz eta azaletik pixka bat urratzen hasten zarenean, naiz eta urraketa oso txiki izan, benetan piztu egiten direla eta oldartu egiten direla, bai. Baina, bueno, egin beharra dago. Sumarrek abian jarri du, Mozal legearen inguruko eztabaida berriro hasteko bidea. Oraingoan sartuko zaio eskua, aurreko saiakeran eztabaidagarriak izan ziren elementu horiei? Espero dezagun baietz, eta espero dezagun lehen izatea. Nik uste gobernu honek pendiente dauzkan gai garrantzitsuen artean hori dela bat. Eta Mozal legea guk egia da ez genula onartu eta horregatik guk eta errezek atzera bota genuela arduragatik, ez genuen usten momentu hartan hori onargarria zenik gauzak, hainbat gauza bere horretan usteko irainak, hainbat jendearen zate izugarrizko isunak jarri dizkien artikuloiek espalin badira moldatzen eta aldatzen ez goaz inora. Beraz, zingenun onartu, erditxka, erdibidean geratzen zen legearen erreforma bat, eta horretan saiatuko gara, eta espero dezagun, legegintzaldi honetan alik eta laizterren hau bideratzea. Guzti horiekin galditzen gera, Mertxe Aizpurua, eskerrik asko goiz honetan, gurekin Madriletik zuzenean bat egiteagatik. Eskerrik asko zuei.